ba, arkitekturatu zenetik 30 urte pasadira, Juan Mari Lidoinek Babilon arkitekturatu zenetik, eta esan behar da, oraindik jarraitzen duela esaten, novela miragarri bat, literatura pikain badagoela hemen, eta 30 urteren buruan behar bada, inoiz baino apasionanteagoa eta interesgarriagoa den historia bat kontatzen digu, anaitasunik gabeko bi anaiena, eta hor uste du klabe asko ematen dituela kontakizun bibliko, babiloniko, mitologiko honetan, euskaldunei buruz, gizonezkoei buruz, gizonkeriari buruz, eta gizontasun futuro baten promesa bat eginez gainera, novela denetan miresgarri honetan.